Gure departamentuan, dauzkagun tornutan, erreminta kalibratzeko erabiltze dugu beso bat. Eta beso horrek aspaldian gerra desente eman digu, pixu desente dakalako kondiziotik etortzen dela kontuan hartuta, eta horren ondorioz makinak duen motorra matxuratzera iristen da. Orduan, azken aldian gerri dugu bi hiru motor matxuratu zaizkigula, eta pentsatu gendun zerbait egin behar gainakala hori konpontzeko. Beso honen motorra matxuratzen denean, azkenean ez da lortzen, ezin dugu lortu besoa automatikoki jaistea. Orduan, langileak besoarekin jetxe behar izaten du, manualki, eta horrek sortzen dugu, segun eta zenbateko goxotasunekin jaisten den, azkenean golpe ezberdinak jasotzen ditu besoak, eta golpe horien ondorioz matxuratzera iritsi daiteke. Besoa buskatzen zaigunean, fabrikanteak ematen digun plazua bastante luzea da, eta kontutan hartu behar da baita ere beso berri batek bastante balio dula. Eta hori dena kontutan hartuta, Pixel enpresaren gana joan ginen. Prozesuan azkenean gure gana etorri ziren, nolatan ez daukien diseinua barneratuta, azkenean gurekin kontatu dira jakinda lokarri puntuak zeintzu ziren. Alde batetik makinan eta bestia erramintan neurtzeko posizionamendua. Puntu honek finko jaukinda, guk hortik hartu ingendun diseinu orokor bat, jakinda forjako edo indaukien erramientaren geometria ikututa, eta horra hartu genuen optimizazio topologiko erramientak ikusteko nola hobetu genuen geometria. Geometria ergonomikoago batekin edo bateara kentzeko aukerarekin. Lehenengo aukeran, azkenean 3 iterazio egin dugu, lehenengoan barne zulo hau ez genekan kontutan auki, ez genuen informazio hori euki. Orduan ondorioz kontatu ziguten zelan beharrezkoa zen kableadoa pasetako eta enpalmia makinarekin egiteko, eta horren arabera beharrezko zuloak egin zaizkio. Eta horrekin jakinda taladrinarekin kontaktuan egongo zala, azkenean ebaki gendun materiale karakteristikoena, resistentzia mekaniko gehiena daukiena aukeratzea, eta hortik aurrera probatu derea eta momentu oso La mayor ventaja ha sido ver cómo se ha cambiado el diseño de forma que de una manera muy sencilla se ha aligerado el brazo, se ha reforzado en las zonas que realmente lo necesita, se ha aligerado en las zonas que necesitaban menos sección y menos peso y se mantiene la funcionalidad idéntica a la del brazo anterior.